Eta aurrera jarraituko dugu Latzen taldearen Lastana kantuarekin. Urrengo parte hartzaileek ere uste dut euren koreografia eta beraiek bakarrik prestatu dutela eta gaur guztia emateko asmoz datoz. Entxegura pixka bat urduri eta lotxatuta etorri ziren, baina gaur hori guztiak etxean utzi dituztela uste dut. Txalo bero bat euren dako! Apa! Hartu lekuak! Hori data! Venga, chalo, ya tus tíos. Estariko okora piltzen doau, nahi nuke askatzea, kantua bukatzea. Azkenek niz iritsi zain, dengabezu jauzian, itzaltzen doa. Gure lau izarrak, oso ondo neskak, etorri niekin, etorri aurrera, aurrera. Har, jarriko naiz erdian ni, hemen, zemuz? Ondo. Ondo, gustora, ez? Bai. Bai, ez? Bai. Onja, ez haude eta nerviosa. Piskatxe bat horrendik bai, eh? Bai. Bueno, lasai, oso ondo atera da, ez da? Bai. Bai. Zeran dantza, orduan? Zuen, zuek asmatu zuen dantza edo nola, indu zuen? Bideoarekin. Ah, bideoekin. Bideoetan ikusten zenuten eta bai. Kopiatu, ez? Bai, bai. Beitu, eta non egiten zenuten? Etxeetan edo? Bai. Etxeetan. Oso ondo, oso ondo. Eta letra ikasteko, zer moduz? Ondo. Ondo. Ondo, bueno, oso ondo. Gainera beitu, kamiseta berdinakin etorri dira eta guzti, oza, prest etorri zarete, eh? Bai. Oso ondo, neska, pues azkenengo taldeari emango diogu ja pausoa, bale? Primera. Aguaz barrura, txalo bero bat aientzat. Bai, oixe, laukotea bere bikain moldatu delako agertoki gainean.